Argiaren podcastak. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri Egon harria saio berri honetara. Gaurkoak filosofiatik ere dexente izango du, basora joko dugulako, ze egun basora baino gehiago mendira joaten gara, hala ere basoak badu oraindik esanahirik, eta jaten ere ematen digu. Egun gehien perretxikoetarako, gaztainetarako, baina duela urte asko gure arbasoek ezkurra ere jaten omen zuten. Batez ere, negua pasatzeko. Gaur gonbidatu berezia dugu, Euskal Herrian badire ezkurraren kultura berreskuratzen ari direnak, eta gaiel lantzeko, Asier Bastarrika gonbidatu dugu, ongi etorri. Eskerrik asko. Aiako Goiabe baserreko kidea zara, Goiaben ezkurririnaren gaietak egiten omen dituzue, beste gauza asko ere bai, ogia batez ere, baratzea, baina ezkurrarekin urte batzuk badara matzazue. Bai, 12 bat urteo hasi ginenetik saltxeatzen, eskurrekin. Saltxeatzen zer tirata edo ze amuri helduta? Bilatzen nola aprobetxatu lurrak ematen diguna behartu gabe, ikusi zer da hon, eta ikusi genuen base hola hor jendea pixkazekina horren inguruan, da baseo kala historia bat atzetik eskurrak, eta poliki hasi ginen, da poliki jarraitzen da. Historiari heldoko diogu, ze gure arbasoek ezkurra jaten zutela esan dugu. Zuk zer lakizu horretaz edo noiz arte jan izan da, nola biltzen eta prestatzen zuten? Nik azkenengo datoak hemen Euskal Herrian jasota daudenak. Dani Pérez Altamira botanikoak esan du 50 hamarkadan oaindik jasotzen zala kafea iteko eta hola. Ni suposatzet olako likagai bat eta gozea ez diala bateragarriak eta lotxagarria izan dela da iskuta hoin dela, edo askotan ere iskutuan sartu digutela beste janari bat balitz bezala, bai ogi beltzean, bai kafean, sartu izan dela nahiko berandura arte. Baina bai, gauza basatiak, oraindik ere basati hitza erabiltzen da pejoratiboki, ez? Da, uste jendea lotxaz iskutatu dula jandala. Da, bestela, oraindik leku askotan kultura gastronomikoan, ebiaz Turkian, Korean oso ohikoa da. Omen, ez naizelako. Bai, beste kultura batzuetan oraindik ez da galdu... Ez da galdu eta erabiltzen da komerzialki eta hola, usteet Korean egiten diela, hola, tofu moduko batzuk eta gauza, eta Turkian ere hori irakurri o entzun dut, nik ez de konprobatu. Ze ezaugarri ikusten dizkiozu ezkurrari interesgarriak, ez bakarrik propietateen aldetik edo, hortaz baino gehiago, ze aukera eskaintzen dituen gordetzeko edo, zertarako balio lezaken, ze ezaugarri ikusten dizkiozun? Nik interesgarriena ez da landatu behar urtero, eta nahiko ematen dula, zerutik erortzen zaigu, bildu besteik ez dain behar, ez da lurra ongarritu behar, eta baratzeko lan guzti horiek egin behar. Beraz, lurrak berez ematen digun, natura berez ematen digun elikagai bada, osagarria da, gaina bateragarria basoan dauen beste gauza guztiekin, bai animaliak, perretxikoak, esan dezun bezala, egurra, orduan ez da lurra hartzezula justo zu nahi desun gauza bakarra emateko, monokultio da, orduan da basoan erabilera. Gero oso interesgarria da, eta ninoai esker oso ondo konserbatzen dalako. Orduan, bai da kontuki behar da, arra aukitzen duelako, nahiko errez,
baina gure kasuan nahi egiten duguna jasoala, berotu golpetxo bat emate dugu beroa, arra baldin baka akabatzeko, eta horrela gero lehortu egin behar da, baina ez da oso delikatua, eta 4-5 urte lasai iraun dezake kontu ondirik gabe. Taninoak aipatu dituzu, eta hori kontserbatzaile funtzio betetzen duen sustantzia bat da, hala ere, horrek gustu garratza ematen omen dio, eta kendu egiten omen da, edo kendu egin behar omen zaio taninoa. Bai, taninoa, beste gauza askotan dago, baina kendu behar zaio asko jaren behar badezu. Taninoa berez ez da elikagaia, baina kopuru txikian osasunantzat lagungarria da. Aurkitu dezakegu, beti gauza basatiei aurkitzeizkegu arazoak, eta eskurra beti taninoakin lotzen dugu, baina txokolatea, kafea, fruta asko, ardoa, danak taninoak, baina orduan bai, taninoa gaina laguntzen du konserbatzen. Jan behar badezu platerka bat eskur egunero kalte ingo dizu. Eta eskur asko jan behar badezu freskoa kalte ingo dizu. Baina nazten badezu ez dago taninoak endu behar. Eta bestela baude teknikak taninoak entzeko. Kopuru txikitan ez du alako eragin beraz. Ez, eta txarrena da berdea honean, ala ere. Lehortu ala, jutea galtzen, txukaldatzean ere, erretzean ere, galtzen. Ze prozesu dauka eskurrak biltzen denetik, kasunetan ogi gisa jaten den arte, edo gaieta gisa jaten den arte? Bildu, eta hori, gu lehengo lana urgentzia asko hartzen dugu xomorroak akabatzea. Guk zean okina garan, da labea ukitzen dugu, askotan hor beroa, erdi beroa alperri, hor, omati dugu golpetxo bat, da gero lehortzea kontuz, lehortzen bere denbora behar du, baina ez da errez usteltzen ere, taninoa esker. Eta behin lehortuta, ondo lehortuta, gordeleik nahi dan denbora esan duan. Gero, azala kendu hartzaio, gu makinatxoa gau, asmatu ziguten hor eskola baten. Baina badago modu bat simplea, dala babarrunak aletzeko erabiltzea, da saku baten sartu, eta makil batekin dinbidan, eta azala bereiztea, eta gero beti azala goruz dator, guk egiten deuna makinatxo batekin, eskuz, traka pasa, eta oso errezkentze zaio. Eta gero aizegailu badakau ere, aizeakin, kentzen diogu azalaren gehiena. Eta gero guk eotu egiten dugu, hartako errota, zein ez dauka errota bat. Guk errotan eotzen dugu. Horiek okinaren privilegioak. Bai, eta kurutzea. Baina bestela, simpleki norbaitek erabili nahi badu, alea gorde eta uretan konserbatu leike, adibidez, hilabeteak, ura mugitu enbarko litzak, ez? Edo jun aldatzen, baina hilabetea euki izan dugu, eta hola, mantentzea fresko, jutea taninoa galtzen, eta gero, behar desunean, batzuk gatea, eta berdura, guk saltxakin, saltxa botatzeko berdurari, hartzeituzu batzuk, ez dakit, etxean, lau bagea, hartzeitut 20 eskur, zuritu, eta gehitu, eta... Hori, eltzeban nintzun, zertarako, ze baliatzen duzu eskurra, ze egiten duzu galletak entzun izan ditugu ongi geratzen dela, baina... Bai, galleta gazia egite ditugu, hori cracker hola estilo bat, osona geratzea. Zekaleakin nazten dugu, zekale irinakin, ogia ere gariakin naztuta, oso goxua geratzea taloa, hartoakin naztuta, bikaina geratzea. Eta bestela irinakin oso simple krepeak. Krepeak egitea. Eta ez du behar ia ez da taninoa gentzea. Kopuru hain txikia da, eharra geratzea.
Eta gero gu, etxean sukaldean erabiltzen dugu, bai freskoan, adibidez hamburguesak, bai beste aleren batekin naztuta zaleike vegetala, o nahi haragiakin ere, txikitu, hamburguesak egin. Bestela, hori, saltsa mole ere egiten dugu, txileakin daula, tipulakin saltsa oso eharra geratzea. Gainaka, ezaugarri bat, astu baino lehen, gelatinizatu egiten da, eta loditu ezela. Orduan, badago txokolate moduan, eitea aixa, o aia, o no, esate duzu. Papilla. Ara. Eibarren aixa. Aixa. Aia ere, esate zaio. Ez da sekula entzun. Zuek entzun duzu baietz, mira. Gazteazean. Hori izango da. Olakoak egin lehik ez, orduan loditu eitea. Baina beti, taninoa kin baldin bada, ni gomendatzen nastea zehozekin. Eta berez, noa oso fuertian, beste zehozekin nazten badezu, ez da taninoa enbeste kendu beharrik, eta suabeagoa, bera oso indartsua. Zuen etxean, gustatu beste erremedi horik ez da egongo, baina zuen etxetik kanpora ze harrera izan du? Oso onak, gaieta gaziak oso onak, baina guri lan gehiagi emate zigun, pizka gu frenatu dugu egitea. Lan gehiagi zer? Batez ere biltzea, guretzat da lan handiena. Ez dakagu sistema bat, etxean ere ez dakagu askorik, orduan jumar dugu urruti, eta ez dakagu, nik uste, ali izango litzakela garatu biltzeko sistema bat, oliba, mi irudikatzen oliba biltzen dian bezala. Manta batzuko jarri, azpian, eta astindu, baina aritzak, pentsaz eta baina gaten astintzeko, ez? Artean kasuan, erresagoa, ez diak baina handia, ez? Da bestela, leku itxia eukita, manta jarri azpian, da itxoin eroi arte, eta jaso. Baina ez dakagun gure etxean, lana handia. Bai, batez ere, lana delako horri, ez, mugatu zaituena. Zuez gain, entzun izan dugu, ezkurraren erabilera berreskuratzeko, eta beste proiektu eta itzaldi eta taliar lexente entzun dira azken boladan ere. Badago berreskuratzeko joera bat, edo proiektu interesgarriak abian jarri direnik? Nik ez dut ezagutzen, bakit Burgosen daudela batzuk irina komerzializatzen dutenak, eta bestea tailerrak eta ondia, baina horta jarritzeko gogua behar da. Nik, igual, gazteagoa banitz, eta dakianakin, igual animalgo nitzake. Baina hori nik uste herri batzutan biztanleria galtzen ari dana, Araban, Nafarroan, herri lurra daudela, proiektu interesgarria egin zitezkela, baina guk ez ditugu eskura, eta ni ez naiz ikusten proiektu bat, hemendik 10-20 urtea egiten. Bai bultzatzen, baina ez laguntzen, izateko. Gazteagoa bazina esan duzu, zure buruari ez, baina ezkurrari ikusten diozu, ez egit, etorkizunik izan zakenik, edo ezkurraren erabilera berriz ere, ez egit, gure sukaldeetan eta gure jakietan ibiltzeko modukoa izan daitekenik? Modu bat izango zen, modu industrialago baten egitea, gaztaina egitea, pizka fruta bezala landatu, motzak, zuait motzak, eta oliba bezala, o gaztaina ere Extremaduran oain hola azten da, zuait txikiak, pasillotan, hori beti ematen du lan gutxi gala, baina beti ongo zera teknologia eta petroleoa menpe. Orduan, etorkizuna nun dagoen, galdera oso zaila erantzuten, Ni uste dut, zorionez itzuliko galaz, itzuli beharko deula lurrea, bizinai badegu. Zorionez diozu beste produktu asko ere izango dira, zezuek,
basoaz ari gara eta ezkurra aipatu dugu, baina basoan beste elikagai batzuk bilatzeko intentzioa eta asmoa ere izaten duzu, Bai, guk etxean gaztainak gau, baina bai ez dugu pauso horiek ematen, modu industrialean eta gaztaina eskurran aldean oso zaila da konserbatzen. Orduan, hor gaude. Gero guk urki ura hartzen dugu, orain laiztera hasikoa, urtean 2 astez arteatzen diogu izerdia, eta hartzen dugu, oso elikagai karagarria. Edari bezala... Hartzen dugu basoka bat egunero 3 astez, daramago ja urte batzuk, eta ez da ere hortaz bizitzeko. Hori, belardentan saltzen da, eta nahiko txarra, zaporez, eta ez da merkea. Baina bere zuaitza ematen duna, hola gozo puntu bat oso na. Da gero janbelarrekin nahiko beba interesatua gea, hartze ditugu, baina beti dia gauzak oso zailak gaur egungo ekonomia, burokrazia, sanidadea, gauza guzti horietako lioa. Orduan, guri gustatzen zaigu kulturalki mantentzea eta guk erabiltzea, eta erakustea eta konpartitzea. Baina beste batzuk heltzen badiote... Bueno, beti ere hobeto da. Laguntzeko. Bai, bakarra ebili beharrean, puntu desberdinetatik lanen aritzea beti ere. Errestasun gehiago denentzat. Biltzaren kultura horrek, basora joan eta elikagaiak biltzaren kultura horrek, zer dauka interesgarria edo ze logikari jarraitzen dio, kulturalki ere aipatu duzu zerbait, zer da basotik edo, bai, bilketa sistema horretan, funtzionamendu horretan mugitzetik, zer azpimarratuko zen duke? Bai, guk sentitzaigu biltzeak gure erro oso sakonekin lotzen gaituela, ez? Hasieran nik uste, basoti baldin bagatoz, esate duten bezala, bada zer dagon eta lurrak ematen diguna aprobetxatu, da harreman bat askoz harmonikoagoa, eskerronekoagoa, eta ez hain bortitza, gehiago respetatzen du komunitatea, naturan zikloak, eta orduan, hori, zentzu guretzat oso sakona hauka zentzu hortan, ze barkatuko diate lagun baserritarrek, baina nekazaritza behin sartzen dela gaur egungo ereduetan oso bortitza, oso pobreto egiten du lurra, oain makinaria gabe eta petroleo gabe, batek esaten du mineria dala nekazaritza, ze behar du. Petroleoa, metalan, gauza guzti horiek, orduan. Hor sartzen gea estatua, propia, priva, patriarka, netzat, dana dago oso sustraituta nekazaritzaren erroekin, eta noski ezin dugu alde batea utzi nekazaritza hor egun, baina biltzeak lotzen gaitu, netzat, bide bat eiteko beste errespeto kosmiko, natural, humano batea, ez dakit. Bueno, posible da. Gero gainera biltzeko kulturan ere sakontzeko ikaragarri geratuko zaigu oraindik, ez direlako ez ezkurrak, gaztainak, perretxikoak hori bakarrik, beste 1000 kontu ere izango dirako, urki ura aipatu duzu. Janbelarrak, belarre landarik gehienak jangarria dira eta oso onuragarriak eta asko zelikagarriagoak barazkia baino. Eta jakin behar dira erabiltzen, hor ere bide baten behar da, ez da batean. Junda, jiji, jaja, baina bai, bide polit bat jorratzeko hor. Gainera, beste harreman baten jartzen gaitu naturan zikloekin, eta hori, errespetatzeu, eta gainera gure osasuna zaintzen du. Naturarekiko posizio horren gogoetarekin edo utziko dugu, eta egiteko dagoen bide hori, zabalik edo
norbaitek ibili nahi balin badu, hortarako batea zabalik. Eskerrik asko Asier gurekin izateagatik eta ezkurra ekartzeagatik gai gisa. Mila esker zuei. Eta entzule zuei ere eskerrik asko gure saioan izateagatik, badakizue gaurko atala ere beste guztiekin batera, bizibaratzea.eus eta argia atarietan izango duzuela ikusgai, eta saio gehiago ere etorriko direla laster. Ongi izan, hurrengora arte.